nombre Dolly. Nosotros venimos para representar Cruz Roja, Cruz Roja. Nosotros vamos a estar para este día, el día 26. Hemen daukagu, Abdullah gure laguna, gure pirata. Zu pirata zara, Bai. Esaiezu, noz bazara zu? Ni Marokokoa naiz. Eta non bizi zara? Tolosan bizi naiz. Tolosarra! Aurten izan gara Tolosan gainera biziko zaren jaian eta hor egon zara. Bai. Zenbat urte dara matzazu hemen? Tolosan 2 urte eta terdi. Bi urte. Japonan urte bat. Eta 3 urte eta erdi horietan euskara ikasi duzu horren beste? Bai. Hasi nintzen banaiz bakarakin. Eta Japonan eta Tolosan. Gutxi gora bera hastian 3 urdu gutxi gora bera. 3 ordu bakarrik astean eta horrela hitz egiten duzu? Ez, baina bukaeran euskatekin ikasten nintzen. Abdullah, badakizu, Bai. eredu bat zara. Eredu bat zara bai guretzako, bai etorkinentzako, gizarte guztiarentzako. Bueno, banaiz bakarakin asko praktikatzen euskera, salmenta eta zinbakiak eta hau, feriak eta sokak eta bai banaiz bakarakin ibili naiz, bai. Zu aita zara, zenbat dituzu? Nire maztia eta hogeita hamazazpi. Hogeita hamazazpi ez, abenduak 31 ditu bakarrik, eta orduan 27an.